Berria badok eta EHZ-etaren jaialdi horren arteko elkarlan bat abiatu dugu azken urte hauetan. Segitu nahi dugu aurten ere horrekin, hilaren bukaren izango da jaialdi hori. Eta berria lagunei, ba, eskaintza berezi baten nahi dugu EHZ-etako lagunekin batera adostuta, eta haiekin elkarlanean. Hiru egun irauten dugu jaialdiak, hiruneko abono hartzen dutenek izango dute 120ko beherapena, deskontua. Eta egunero hartu nahi dutenak, egun banakatan hartu nahi dutenak sarrera, ba izango dute 150ko beherapena. Hori beti berria lagunak balin badira. Garrantzitsua da denon artean denon arteko elkarlana, alde batetik EHZ eta jaialdia eta berria badok ere bai, denak helburu berakin gabiltza, denak Euskal Herriko jendea gara, denak daukagu proiektu ikuspegi desberdinatetik, bakoitza bere esparruan lan egin, eta baino garrantzitsua da elkarlana, denak gari baten lepotik helduta esaten zen bezala ibiltzea. Eta gaurko akordio ba, horren froga bat da, eta sei dezagula, sei dezala EHZ eta urte askotan lanean, eta sei dezagun guk ere urte askotan lanean, eta ingo dutuko. Bo, lehenik eta behin, nabarmendu nahiko genuke zein garrantzitsua denez, berria badok eta EHZ-etaren arteko lankidetza, izan ere biak gara eragile garrantzitsu batzuk edo Euskal Herrian, Euskal Kultura, Euskara sustatzeko, eta orduan justu nahiko genuke nabarmendu eta eskertu berria eta badoken lankidetzarako gogo hori. Batez ere programazioan euskal taldeetan zentratu gira, batez ere ohartu baikira euskal taldeetan anistasuna bazela eta aberastasuna, eta hori baloratu nahi ginuen EHZ-etan. Eta Julenak aipatu ditu euskal taldeak, baina taldeetan bada musika, baina anistasun kulturala ere nahi ginuen jojatu festival denboran, beraz egunean zehar ere izanen dira ebe antzerki, zirko, kantu, bertsuak, aurrentzako ere txoko bat izanen da larun bat taigandean, eta eguneko programazio guzia urririk pentsatu dugu aurtengo formulan, beraz hori da behikuntza bat. Eta horrez gain ere importantzia initz edo garrantzia initz eman dugu eguneko edo tailegei, beraz izanen dira goizean eztabaidak, eta helburua da eztabaida horiek ere gero praktikoki eramatea, beraz eztabaiden ondotik tailegak izanen dira. Eta horiek bost gai inguruen artean, izanen da G7a, aipatuko da, migrazio eta errefuxiatuen gaia, feminismoa, buru jabetza edo autogestioa eta isaldiak. Beraz, garrantzia zen guretzat ere politikoki gai horiek eramatea eta ez da bai da gune bat izaitea festivala aurten ere. Beraz, ogoitarazten ditut datak, kainaren 28, 29 eta 30an Irisarriko egian.